Falangista baten egunerokoa du abiapuntu Alberto Barandieran Abillanok gaur aurkeztu duen liburuak. Idazleak, 1936ko Gerra Zibilaren inguruan, Altsasun gertatutako hainbat pasarte kontatzeko aitzakiarekin ikertzen hasi zen. Zeregin horretan murgilduta zegoela, beste pertsona batekin egin zuen topo ustekabean. Pablo Amillano Bastan, bere aitona falangista. Liburu abiatzen da dokumento bitxi batetik, eta da falangista baten egunerokoa, diario bat, nun bera kontatzen duen Altsasutik, 17 urtekin atea zenetik, Lemoaitzeko batailan hil zen arte, berak ikusi edo bizi izan zuena. Bere aitzaki hori izan zen, Altsasun gerraren inguruan gertatutako batzuk pixkat esplikatzen saiatzeko, nola den posible 17 urteko gazte bateko lako erabaki hartzea. Baina baita ere, ikertzeko pixkat Altsasun errepresioak eta gerra giroak nola eragin zuen herrian eta hori, ez? Ikertu, azkenian ustekabeko persona bat, atera zen liburuan, da hori izan zen aitona. Gure aitona, nik familian bintzat ez genekien eskuartze zuzena izan zuen gerran, da, deskubritu nuen edo, enbat epaiketa militarretan deklaratu zuela, eta deklaratu zuela Altsasuko batzuen kontra, eta horrek eraman ninduen pixka birplanteatzera, ez bakarri liburu, ez eta nire iragana edo iraganerekiko daukagun ikuspegia, ezta? Batzuetan edertu nahi izaten dugu gure iragana edo ez ikusiaren egin, baina nik uste dut hobe dela jakitea, ez jakitea baino, ez eta egiak batzuetan mini ematen duen. Eta liburu honetan azkenean kontatzen dut edo hausnarketa egiten dut, hori zer den iragana ze izan zen 36ko gerra gure artean, eta zer den deskubritzea, zuk espero ez zenuen edo uste ez zenuen zerbait topatzea, ez da?